ere oso eraginda da, azpiegitura lan handi hauen gatik. Hor daukagu adibidez, abiadura handiko trenak Urumea inguruan sekulako eragin kaltegarriak eragingo lituzkena, Jaizkibelgo superportua ere, hementxe hurbil, kostaldean, Zubietako errauskailua, makroespetxea, ingurabideak hor ere planteatu den autopistaren luzapena Oiartzun Bailaratik, beraz ikus dezakegu, hain zuzen ere, hiriburu handien inguruan, hiriburuen inguruan metatzen direla, gero eta gehiago azpiegitura handien proiektu hauek, beraz zuzenean oso eraginda da Donostia bera ere. Beraz, ez dakit, eta esan bezala, otsailaren 4ean manifestazioa deitzen dugu Donostian, hori azpiegitura lan handia geldi dut, eta pixkat horren atzean dagoen jendarte eredua, garapen eredua, eta hori eztabaida bat benetan uste dugu beharrezko dela bultzatzea, orduan guzti hortarako manifestazio batera deitzen dugu, baina horren aurretik ere hainbat eztabaida ekitaldi eta martxa eta hola ingo dira. Adibidez Donostian, bi eztabaida hauetako Kortxonea gaztetxean egingo dira, bata gaur arratsaldean, Pablo Sastre idazlearekin jendartearen aitzea liburuaren inguruko solasaldi bat, eta bigarren bat Kortxoenean izango da urtarrilaren 27an, herri mugimenduak eta instituzioak gaiaren inguruan, ez? Bizka, herri mugimenduak Gipuzkoan dauden aldaketa politikoen inguruan, nola moituko dugu guztiak, funtsezkoa da herri mugimendu bezala lanean segitzea, eta bizkat horren inguruan, eztabaida bat izango da. Eta hori, Okendo kulturetxean batetik izango dugu datorren, asteazkenean hilak 18an, gas fracking delakoari buruz, hau da, gaza ustietzeko Araban aplikatu nahi dute metodo arriskugarri horren inguruko, hitzaldi informatibo bat eskainiko digute Lagun Bizkaitar eta Kantabriar batzuek, eta gero otsailaren 2an, Okendo kulturetxean ere, Zubietako makroespetxearen inguruan inguru bat antolatu dugu, bertan Cesar Mantano, salaketa preso sozialen aldeko elkarteko kidea, Donostiako udalordezkari bat, eta Arratz preso sozialen aldeko beste elkarte bateko kideak, fiskat izango dira. Beraz, jende guztiari animatu, bai manifestazioan eta bai aurretik, ingo ditugun eztabaida edo mendi martxak, abizik eta tornien gandian ere lasartetik abiatuta, ekimen hauetan parte hartzeko animatu.